nire anaiak ez du hitz egiten. Hala ere, inor baina hobeto ulertzen nau, baita nik bera ere. Beste hizkuntza batean hitz egiten dugu, keinu eta marrazkien bitartez. Oso divertigarria da. Nire gelako lagunei ere erakutsi diet hizkuntza hori erabiltzen. Nire anaiari trenak gustatzen zaizkio, izugarri. Bere gelan paretean tren handi bat dago marraztuta, eta badakizue zer, berak marraztu zuen. Nire anaia artista hutsa da eta. Txikia zenean margoak jaten zituen. Horren beste gustatzen zaizkio koloreak, baina nik ere txikitan plastilina jaten omen nuen. Ez gara horren desberdinak. Egun batean, ni oso triste nengoen, nire jostailu gogokoena galdu nuelako. Badakizue zer egin zuen nire anaiak? Nire jostailu galduaren marrazkia egin zuen nire gelako paretean. Bere besarkatzeko modua da hori. Izan ere, ez baitzaizkio besarkadak gehiegi gustatzen. Ez da musuak ere. Baina horrelako gauzekin adierazten dit niri, zenbat maite nauen. Batzuetan ere haserretzen gara, anaia arreba guztiak bezala. Bere dena izaten du beti txukun, eta nik aldiz dena hankaz gora. Horrek nire anaia urduri jartzen du batzuetan. Gauza bakoitza bere tokian egotea nahiago du eta. Askotan esaten diot nik, eta berak barre egiten du, baina munduko lagunik onena dut etxean.